Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon eta ongi etorri, uretan murgiltzera gonbidatu nahi zaituztegu. Badira pertsonak itsasoari begira mundua ulertzera iristen direnak. Eta badira pertsonak itsasoari begiratu ahal izateko soilik bizi direnak. Mundua eta bizitza elkartzen baitira begirada itsasoarekin batzen den angeluan, sahatsaren eta kresalaren arteko musuaren aroan. Pako Aristiren urari ostutako poemak liburutik lapurtu ditugu hitz hauek. Gaur, martxoak 22, uraren mundu eguna delako. Uretan bizi Albanu bizi, uretan bizi Ilargiaren indarrarekin dantzatzen dut Uraren nazioarteko eguna 1983an Nazio Batuen Batzar Nagusiak ezarritako eguna da uraren garrantzia aldarrikatzeko. Efemeride honen bidez, uraren mundu mailako krisiaren berri eman nahi dute erakundek. Baita edateko uraren hornidura eskura ez duten milioika pertsonak duten arazoaren berri eman ere. Urari buruzko datu asko aipagai nitzake, orain adibidez 5.680 litro ur inguru behar direla garagardo upel bateko izteko. Eta mundu mailan 35 bat pertsona daudela urari alergia dietenak. Baina zaituztegu aspertu nahi, badakizue asteazkena dela, eta asteazkenetan musika izaten dugula izpide. Beraz, hitz egin dezala musikak. Luzeko helburutan nahiak matetxu Ainepe luzeko zeu alakita Ez detela nahi Egia esan, urari buruzko milioika abesti daude. Itsasoari buruzkoak, ibaiei buruzkoak, euriari buruzkoak, malkoei buruzkoak, dena da ura. Malkoi buruzko abestirik ezagunena Lagrimas Negras izan daiteke. Miguel Matamorosek 1929an konposatutako bolero kubatarra. Urte hartan, Santo Domingora joan zen musikaria eta egonaldian Luz Sardaña Andrearen etxean hartu zuen ostatu. Egun batean, musikariak emakumearen negarreten gabe entzun zuen eta negarrak ez zuen ez etenaldirik ea zer gertatzen zitzaion galdetu zion emakumeari. Luze kontatu zion senarrak aurreko gauean utzi zuela, beste emakume batenkin joateko, eta horrek malko beltzak eragin zizkiola. Maitemin eta sufrimendu horretan inspiraturik, kanta hau konposatzea erabaki zuen Matamorosek. Y aunque tú mataste mis ilusiones, de más decirte con justo un cono, y en mis sueños te como, y en mis sueños te como de bendiciones. Sufro la inmensa pena de tu extravío, siento dolor profundo de tu partida. Bertsio asko egin dituzte, baina ezagunetarikoa entzuten ari garen Bebo Valdesen eta Diego Alzigalaren hau izan daiteke. Gaurko egunez zendu zen Bebo Valdes Suedian. Valdes Kubako musikari eta piano jotzailea izan zen, batez ere kubatar musika eta afrokubatar jazagatik famatua. Pianoa jotzeaz gain, hainbat egileren obrak moldatu zituen jazera edo Kubako erritmuetarako ekarriz. Donostiako jazaldira etorri zen 2003an, eta duela urte pare bat bere seme Txutxo Valdesera etorri zen. Musikari izateaz gain, Valdesek Fernando Truebaren hainbat dokumentaletan parte hartu zuen, hala nola, Calle 54 edo El Milagro de Caendal.
Zinemagintza eta Malkoak aipatu ditugu, eta bi horiek elkartuta Don't Cry for Me Argentina datorkit burura. Hau da, ez egin negarrik niragatik Argentina. Evita antzerketa pelikulako abestirik ezagunena. Andrew Lloyd Webber, britainiar musikagile, idazle, ekoizle eta zuzendariak sortu zuen Evita antzeslana 1976 eta 20 urte beranduago izen bereko pelikula estreinatu zuten. Gaur egunez jaio zen Sir Lloyd Webber Londresen, Evitaz gain 16 musikal, 2 soinu banda eta latinezko requiem meza bat ekoitzi ditu. Bere sarien artean, 3 Tony, 3 Grammy, Oscar bat, Emmy bat, 7 Olivier eta Urrezko Globo bat nabarmentzen dira. Ez da ibilbide profesional makala. Don't cry for me, Argentina. The truth is I never left you. All through my wild days, my mad existence, I kept my promise. Don't keep your distance. And as for fortune, Jarrai dezagun eritik tiraka. Zinemagintza aipatu dugu, Malkoak aipatu berri ditugu, eta Julenek uraren mundu eguna dela esan digu. Urari buruzko milaka pelikula daude. Hurrengo egunetan ikusi ahal izango ditugu hainbat Hondarribian eta Deban ospatuko den Fimasub nazioarteko itsaspeko zinema zikloan. Lumiranaiek burua galduko lukete jakingo balute, beraiek asmatutako zinematografoarekin gaur egun Urazpian filmak egin daitezkela. You got the cinema. It's you. And I'm not getting over it. Gaurko egunez, 1885ean, August eta Luis Lumiaganaiek filma aurkeztu zuten lehendabizikoz. Naiz eta lehenengo erakustaldi publikoa urte hartako abenduan egin zuten, 1885eko martxoaren 22an, Société d'Encouragement pour la Industrie Nationaleko 200 kideren aurrean eskaini zuten. Zinemagintza asko aldatu da egon da 28 urte hauetan. Lehenengo filmak 46 segunduko iraupena zuen eta fabrika bateko langileak agertzen ziren bertan. Orain film luzeagoak ikusten ditugu, luzeegiak agian. Oraintxe inguruko zinema aretoetan ikus dezakegun Avatar uraren bidea pelikulak 3 ordu eta laurdeneko iraupena du. Eta berriro urari aipamena, tira, hidrogeno zubiek lotzen gaituzte. Wow. Eta saioan zer bururatuko zizkigunak, baina urak bere bidea darrai eta guk hori egin behar dugu. Zer daukagu gorko menuan? Stephen Sondheimen inguruan ariko gara gaurko saioan. Bai, eta hortaz gain, doinotetik garatago podcastean Larraitz Zumetak gartxotun saini kontatu dizkionak entzungo ditugu. Eta Jesus Mailopetegi etorriko da gurera elkarrezketa akustikoetara, gitarra hartuta. Aizue, menua hau maila ere hementxe daukaguna eta, jaleak dagoeneko entzun dituzuenak. Martxoak 22 ditu gaur eta asteazkena da. Ongitorri guztioi, bigarren kafera. Naiz irratian zarete. Zuekin entzule zareten horiek, Julen Goikoetxea horregozu, arratsaldean Julen. Baita zuei ere. Zuekin Goiuri ez eizarandia, arratsaldean. Arratsaldean. Eta izketan ari zaizuena, Iñigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 500 eta 55 garrena dut bai, bost. Arratsaldeak 4 eta 15 izango ditu. 5 segundu barru eta martxoak gaur, 22 ditu. 22 batekin 5 nola lotu, hidrogeno zubiek bakarrik esan dizagukete. Arratsaldeon guztioi, naiz irratian gara bigarren kafean.
eras solo un niño de trenes sin destino, buscaba su camino y de repente algo cambió su vida en la estación. Allí estaba ella, muñeca con pulseras, con flores en el pelo y la sonrisa, comiéndole la cara en el vagón. Cuántos días, cuántos meses, cuántos años, esperando que la vida lave todo el desengaño. Cuántos días, cuántas nueces, 20 años separados no lograron apagar ese amor, ese amor, ese amor. Alaxe abiatu dugu gaurko saioa, Kotiren eta Ismael Serranoren ahotsekin, eta Julen Goikoetxea Orbegozok kontatu beharko digu zein den bere maite duta. Ba, nik gaurko maite duterako gauzatxo pentsatu dut. Maite dudala bizitzan gauzak errazten dizkizun jendea. Eta izan liteke modu ezberdinetara, ez? Izan liteke arlo profesionalean, izan liteke eguneroko bizitzan lagun bat, eta gauzak errazteko modu asko daudez, ez dakit ez da bakarrik hau behar dut eta berehala ematen dizun norbait baizik eta borondatearekin ere, borondate ona agertzen dizun jendeak ere, errazten dizkizu gauzak akaso zuretzat zailak direnak, eta bada baita ere beste jende klase bat, ez zuretzako oso zaila den zerbait badakizun hori eskatu, eta ark laguntzen dizu, baina lagundu bezalaxe, akuluarekin eragiten dizu esan ez bezala, hau nola estepa jakingo egiten eta zea, eta maite dut, beraren gana joan, dana delako eskatzera, eta hori, normaltasun guztiarekin, naturaltasun guztiarekin, borondateon guztiarekin, laguntzen dizun jendea, trukean ezer eskatu gabe, profesionalki baldin badet, trukean askotan bat urrendu egin behar duzulako, baina maite dute jende klase hori, eta bada ez, horre saldi bat, izan zaitez jendea zurekin, izatea zenaiko zenukena bezala, ez da? Hori maite dute gauzak errazten dizkizun jendea, eta borondate honenarekin besteri laguntzeko prest dagoen jendea. Todo el desengaño. Cuántos días, cuántas noches, 20 años separados no lograron apagar ese amor, ese amor. Goiuri ez Zarandia, Eixo. zein da zure maite duta? Nik maite ditut Gure bazterrak. txorakeriak kontatzeko gaitasuna duten pertsonak. Hau da, edo zein txikikeri kontatu eta zu berari entzuteko girrikitan egotea jartzen zaituzen pertsonak. Adibidez, atzo irakurri nuen Twitterren eta Juleni kontatu nion, mutil batek galdu zituela bere AirPodak. Eta orduan Twitterreko ari bat egin zuen kontatzeko nun zeuden AirPodak, geolokalizatuta baita daude, eta orduan berak bazekien. Ariri gabekoak bilatzeko, ari bat. Twitterreko ari bat. Wow. Eta... Barkatu, Banua. Bai, aio. Arratsaldeon. Ez, gehiatu aior. Eta joan zen kontatzen Twitterren pixkanaka, bueno, bere AirPoden nondik norakoa, eta zer egin bertzuen bereskuratzeko. Eta, berez, ez dakit txorakeria bat iruditzen zaitez, milioika pertsonek galduko dituzte egunean zehar beraien horrelako objektu txikiak, baina pertsona honek kontatzeko modua bazuen horrela berezi xamarra, eta engantzatuta egon nintzen historia hau jarraitzen, eta horixe, gaitasun hori daukaten pertsonak maite ditut. Ezagutzen ez garen arren, plazer handia litzteke, nire bihotza berze, zapaltzeko beldurrik gabe. Nik badut maite dute eta badut maite dut eza, eta biak kontatuko ditut gure ETS-ren zozketaren azken egunari, ETS-ren sarreren zozketaren azken egunari heldu horretik. Pentsatzen. Ondo esan dut? Bai, pentsatzen nuen esan bartzen nuela zozketaren ondoren.
Ez. Eta ari nintzen betxatzen, ez du ekarri prestatuta maite duta. Ez. Biditut bat, ez dut maite, pentsa maite dut bidaiatzea, eta inoiz irratian kontatuko nonez, asko egokitu zait bidaiatzea, eta oraindik egokitzen zait, eta duela gutxi bili naiz, zarata ona. Ez esan. Baina, ez dut maite batzutan ez jakintasunak sortzen dizkidan barne desoreka horiek, ez? Eta, astelen goizan jaiki nintzen, jakin gabe gaur goizeko 6etan egongo nintzen hegazkin bat hartzen, eta erabaki horren erabaki etzegoen ere esku, eta tegesan konturatzen naiz, igual badudala, ez, alako malgutasun geografikoa, baino, egun terdiko epean ez jakitea urrengo aste guztia, urrengo hilabetea atzerrian pasako dan edo ez, hasi zaitela pixkat ez gustatzen gehiegi. Eta ez da hori ez dudala maite, ez da bereziki maite dudanik, ez jakitea zer egingo duan ere bizitzarekin, baina tira, hori gertaliteke, beste faktore batzuk tarteko, baina ez dut maite horrek nigan sortzen duena. Ez dakit ansiedadea dan, zehazki, baina bai sortzen dite, alako barne desoreka bat, eta ez dut bat ere maite. Gaur goi guztia pasadut hori kudeatu nahian, nire buruarekin ere borrokan, pixkate baretu nahirik, eta bai ez dut gehiagi maite. Baina maite dut jendearen inozentzia teknologikoa edo. Eta, inozentzia teknologikoa ez da, gaur izan pasaditen gauza bat, lagun batek atzo agregatu ninduen Instagramera. Nire lankide izan dakoa, izango ditu oraintxe ia 40 urte, eta Instagramera iritsi berria da. Eta iritsi zen, agregatu nindun, eta gaur goizean esnatu nahi zenean banituen nire 3 argazki zaharretan like bat. Hala, bata bestean jarraian, eta WhatsAppa bota diot. Aizu, ondo dago, Instagramera iritsi zara, ez dituzu hemengo kodigoak ezagutzen, egia da, akaso hau ja ez dela inbeste erabiltzen, baina momenturen batean norbaitek 3 like argazki zaharrei ematen zienean zerbait bilatzen zuen, eta akaso etzenekien, eta nirekin konfiantza baduzu eta risas, baina segun zein egin diozun, igualari da pentsatzen. Eta, laguna basia eskojono batean, ziazu esan, bazilatzen izan, ez? Hau, egia da, nik ez da gaur egun ja goiuri Instagramen 3 liken sistema hori oso vigente, oso gaurko badagoen, baina garai batean, bazegoen, ez? Jokoz kanpo harrapatzen azo. Bai, Ez daukat ideik. Inoiz ez ligatu 3 liken kontzeptu horrekin? Badakizu zertaz ari nahi zen, ez da goiuri? Bai. Bale. Ez dut erantzungo abokatu baten aurrean ez balin bada. Zu bazenuen Julen honen berri? Entzun da nuen, beraz, Instagrama iskatu beharko diogu, aplikazioa geisten duten erabiltzaile berrie, nola esaten da? Erabilera arau batzuk edo. Hori da, arau batzuk edo horrelako eskuliburutxo bat PDF-ean, aplikazioarekin batera deskargatzeko aukera emateko. Bidertzanen grafitiren zuzeneko hau entzuten bukatuko dugu eta kontatuko dizuegu zer egin behar duzuen ETS-eren datozen egunotako kontzertuetarako sarreren zozketa horretan sartzeko. Bihar bertan emango ditugu garaileak, baina gaur eta uste dut bihar goizan oraindik idazteko moduan izango zaretela. Eta irakorriko ditut hemen ditugun hainbat eta hainbat mezu, bide batez gure estudioko atetik ari da sartzen Jesus Mai Lopetegi, eta laizer izango du soinu froba lanetan, baina aurretik Gartxotek idatzi dugu, nik maite dut gaixorik ez egotea, gizajoa. Kontatuko dizuegu hemendik, Gartxoti besarka destu bat, Gartxot gaur goizan iritsi da ona, saioa egiteko moduan. Izan ere, Julen ere bazetorren, nik atzerrian egongoen nintzen zalantza horretan, Julen Goiuri eta Gartxotek egingo zutelako gaurko saioa, baina Gartxotko jaua gizajoa ez zegoen ondo. Eta Igartxot zeizak itxan nahi bali maik. Eta lasi, aire pixkat hartu, Goiuri ere heldu da, eta ikusi du Gartxot, eta baieztatu du pixkat, nik enekien ze puntutaraino insistentzia hori ez, baina Gartxot ondo, bestela, nik gaur beste lan batzuk iteko neuken buru, baina, menago, jarriko naute lanean, ez dakit. Eta holako batean Goiurik baieztatu ditez, esketxe abialdu behar genula. Nik Gartxot ez ikusi gaur. Hemen pertsona bat zeon, pertsona hori etzen Gartxot. Zeon, norbait, erdi lo, erdi esna. Norbait? Iristen zen norbait izatera edo zerbait zen? Zerbait agian. Eta, guztia du azalpen bat, esango nuke ez.
aurreko ostiralean aurkeztu zuen. Bere disko berria, bere lan berria, zuzeneko kontzertu ikaragarria, liburua, zenbat lan, zenbat sortze prozesu, eta batez ere, gartxot bada, bere proiektuaren gida edo eskutik helduta daraman horietakoa, eta horrek, alde honak baditu, baina lan eskergare sortzen du, eta, uste dute, nekeak edo ere eraginda, baduela, ez? Resaka emozionala baino gehiago gaur. Askoz gehiago, eta fizikoki potxik indagizakoa. Gartxot, maite haugu, rekuperatu, eta gaur goiurik ezagutu ezpazaitu edo hemen Gartxot ezpazen, galdetu beharko dizugu ea nor zaren. Koroa? Bara, Julen, ondo, Hombre, Inigo, helduzea, alkondara ona gehatzeko zaude. Ui, hau da Instagrameko 3 likeak baino asko zuzenagoa, Iepa, gorka bazat esango izute, alkandora estu xamar daukat eta urduri jarri naiz. Gartxotik dio, nik ebai ekipo, gaur trapu bat. Bai, gau... Ez zelotura gehiago erikin. Nahikoa da. Nahiko dut. Tira gaur zozketaren azken eguna ETS-eren bi sarrera bikoitz oiek zozkatzeko. Matematikoki kosta egiten zaigu pixka bat, baina bi sarrera bikoitz dira. Hori da, bai. Egun bakoitzerako, bana. Hori da. Guztira, bikoitz bana. Hori da. Guztira lau sarrera. Bakoitzarentzat bi sarrera. Hori da. Bi sarrera azpeitiko kontzerturako eta bi sarrera errenteriako kontzerturako. Hori da. Onda igea, Azpeitirako irabazle bat, errentirerako beste bat. Iker Gurrutxaga, onda igea, Lan erra jarrizkiuk. Eta noski, zer egin bar duzue, mezua idatzi kontatuz guri zein den kantu hau, eta kantua zein den hain errax ez dizuegu jarri. Adimen artifizialaren bitartez, normalean musika kendu diogu ahotsari, gaur, ahotsari kendu diogu, musikari kendu diogu ahotsa. Lehenengo formatu hontan probatuko dugu, esmatzen duzuen. Bai, lasa hitzaizue. Niri hau iruditzen zait ezinezkoa. Ibilgailuko soinu ekipoa izorratu, ez dira zuen Twitterrak epikutara joan, basu linea eta hor sinteren bat dago, eta hor entzuten da, Hori da, parrandak iruan dagoen taberna batearen gainean bizitza bezala. Wow. Gutxi gora bera. Bai? Gutxi gora bera. Kontatu behar diguzu, ze kantu den hau. ETS-eren jakingo banu? Azken diskoko, ze kantu den hau. Zure azkenean, baimena mandizue goiuri lehiatzeko? Ez. Ez ezta. Ez didate utzi. Baina, total, enuke jakingo zea besti den. Mezua nora 644 63 299 4 WhatsAppera, naiz irratiaren WhatsAppera bota bar duzu esanik, zein den kantu hau? Venga, erretxago jarriko dugu. Hau beste goza bada, Beste kontu bat. Esango nuke. Bai. Horrela agian, esan dezake, zea besti den baina ez dut esango, ez didazuelako zen parte hartzen. Nik zalantza badaukat, Julen, zuk uste duzu Iker Gurrutxagak bi audio hauek berdin moztu dituela, alegia. Biak batera jozkero, bajua eta gainontzeko instrumentuak batera joango direla. Probatu dezakegu? Ke guapo, Eta orain hasia besten. Bueno, ondo? Nahi kondo, spoiler txiki bat, baina orain bai ez, asmatu duzue zein den kantua, idatzi 644 63 299 telefonora, eta konta iguzue, hori, zein den kantu hau, bihar bertan, arratsaldeko 4 eta 4:20 maitu duten ostean, kontatuko dizuegu, nortzareten sarrera bikoitz bakoitzaren irabazleak, eta ondorioz nora joan behar duzuen, Azpeitiara edo Errenteriara, hortarako malgu eta prest,
egon beharko duzu eta. Aurrera goaz hementxe, naiz erratian bigarren kafean arratsaldeko 4:31 minutu, Gartxot Unzain Letonak utzi digun, ze hori ere egin du Doñetatik haratago podcasta prest daukagu zuentzat, eta bera entzuten duzen bitartean, guk Jesus Mai Lopetegirekin soinu probak egingo ditugu, gitarra hori ondo sonatu arazten dugun, eta, ahotsa ere ondo sonatu arazten dugun, bi kontuak izango baitira gaur garrantzitsuak. Larraitz Zumetarekin aritu da Gartxot Unzain Letona. Ze kontatu dion? Ezin dizuegu esan, ze Gartxot etxean da, baina ziur hausnarketa interesgarrietara ere eraman gaituztera. Ea entzuteko moduan garen, gaur Gartxotek prestatu digun podcasta. Ongi etorri, entzuleok, Doinuetatik haratago podcastaren kapitulo berrira, badakizue astero hemen musikazalen laukantu kutxun ezagutzeko biltzen garela. Gaurkoan Larraitz Zumeta Subijana etorri da gurera, edo telefonoaren bestaldean bere kantu kutxunak zerrendatzeko gonbidapenari baiezkoa eman dio, eta berak azalduko du zein den eta zertan ibiltzen den, baina, esango dut Larraitz musikaren munduan bidean ezagututako arima ederba dela, oso musikazalea, horregatik botanion gonbita gaur hemen egotekoa, lotxatia ere bada, eta kostatu zaio animatzea, baina azkenean ere egin du, eta benetan aukeraketa interesgarria egingo duelakoan nago, baina spoilera hondirik gabe, entzun dezagun telefonoaren beste aldean, lehen kantu kutxuna zein den desafioa bota diogunean, ea zer erantzun duen. Aupa danoi, ni Larraitz naiz eta aurkezpen bezala esango nuke zure Klub de Faneko presidenta naizela, Gartxot. Eta, azkenean kostata etorri naiz, nire lau kanta kutxunenak erakustera. Niretzako azkenean, musikak nire egunerokotasunean garrantzi handia dauka. Eta nik esango nuke musika niretzat nire psikologoa dela. Askotan barnean daukagun zurrun biloei eta izena edo zentzua ematera laguntzen digun funtsezko erramienta badela uste dut. Eta, hasteko nik aukeratu dudan abestia, seguruenik gehienek eskolan edo txikitan abestitako kantua, abestu duzuten kantu bat izango da. Ni pertsonalki asko erabiltzen dut, bai nire lanagatik eta abestia asko maite dudalako. Nire buruan kaosa dagoenean etxera edo nire segurtasun gunera eramaten hauelako. Gainera, esan beharra daukat kolaborazionek asko harritu zidala bere momentuan, baina gaur egun asko gustatzen zait. Eta, kantu hau, Kepa Junkera eta Juanesen aldapeko da. Aldapeko zagarraren adarraren puntaren puntan, txoria zegoen kantari. Aldapeko zagarraren adarraren puntaren puntan, txoria zegoen kantari. Xiruliruli, nork dantzatuko ote du soinu txori. Xiruliruli, nork dantzatuko ote du soinu txori. Zubi buru zelaieko oianaren solaren solan, lili bat bada beilari. Zubi buru zelaieko oianaren solan,
zolaren zolan, lili bat bada beilari. Xiruliruli, xiruliruli, nork bilduko ote du lili xarmantori. Xiruliruli, xiruliruli, nork bilduko ote du lili xarmantori. Mende untan jasan dudan bihotzeko pena, penaren pena, nola behar dute karri. Mende untan jasan dudan bihotzeko pena, penaren pena, nola behar dute karri. Xiruliruli, xiruliruli, zuk maitea hartza zuen pena hori. Xiruliruli, xiruliruli, zuk maitea hartza zuen pena hori. Xiruliruli, zuk maitea hartza zuen pena hori. Xiruliruli, zuk maitea hartza zuen pena hori. Interesgarria larraitzen lehen kantu kutxunaren aukeraketa. Aipatzeko modukoa izan daiteke nire kasuan, Trikitixarekin ere izan dudala beti alako harreman bat. Zako luke Kepa Junkera baino gehiago entzun nituela, ez dakit nire Trikitixa irakaslearen bitartez akaso horren son handia eduki ez duten Euskal Herri mailako trikitilari asko, baino niri ere eragiten dit alako regresio edo larraitzek aipatu den bezala iraganera bueltatzeko jauzi hori ez, Trikitixaren soinua, Kepa Junkera berak, ibilbide luze eta mardula duen Kepa Junkerak, eta gustatzen zait larraitzen nola esan duen Kepa Junkeraren aldapeko abesti puskak eramaten duela txikitako, ez dakit garai eder horietara ea, zer ekarri digun bigarren kantu kutxun bezala. Bigarren kantu kutxun bezala, estiloz guztiz aldatuta Rihanna ekarri dizuet. Podcastera gonbidatu zenidanean hartxot, argi eduki nuen lau abestiekin nire bizitzako etapa ezberdinetatik pasa nahi nuela, edo etapa ezberdinak isladatu nahi nituela. Eta aurrekoan haurtzaroko abesti bat aurkeztu dudanez, oraingoan nerabezaroko abesti bat ekarri dut. Eta gainera, orain Superboleko show ikaragarri hori ikusi eta gero, uste dut merezi duela lau kantuen artean artista hau egotea. Lehen esan dudan bezala, nerabezarora bidaiatzen dut artista honekin, eta baita nire lekua aurkitu nuen momentura. Nerabezaroa askotan zaila izaten da, hormonak direla eta edo zure burua ezagutzen hasten zarelako, erabaki garrantzitsuak hartu behar dituzulako ikasketak direla eta nire kasuan
nire orientazio sexuala deskubritzen ari nintzelako, eta, konfesatu behar dut, Rihanna izan zela fijatu nintzen lehenengo emakumetariko bat. Eta, horrexegatik, bigarren kantu kutxun bezala Rihannaren Pon de Ripley aukeratu dut, abesti zaharretariko bat, eta, niretzako izan zen, asko gustatzen zaidan abesti da, eta baita bideoklipa ere. Beti abestia entzuten dudanean saiatzen daiz bideoklipa ere ikusten. Make him turn it up. One time, run it back once more. Come, run, everybody move. Run, let me see you move. Rock it to the groove. Done. Shake it till the moon becomes the sun. Everybody in the club, give me a run. If you ready to move, say yeah. One time for your mind, say yeah. Well, I'm ready for it. Come, let me show you. You want to groove, I'ma show you how to move. Come, Mr. DJ, some funny replay. Mr. DJ, won't you turn the music up? All the girls run the dance floor, wanting some more. Mr. DJ, won't you turn the music up? Come, Mr. DJ, some funny replay. Mr. DJ, won't you turn the music up? All the girls run the dance floor, wanting some more. Mr. DJ, won't you turn the music up? Hey, Mr. Please, Mr. DJ, tell me if you hear me. Turn the music up. Hey, Mr. Please, Mr. DJ, tell me if you hear me. Turn the music up. It goes one by one, even two by two. Everybody in the club when we rockin' when I'm through. Let the bass from the speakers run through your sneakers. Move both your feet and run to the beat. Come, run, everybody move. Run, let me see you move. Rock it to the groove. Done. Shake it till the moon becomes the sun. Everybody in the club, give me a run. If you ready to move, say yeah. One time for your mind, say yeah. Well, I'm ready for it. Come, let me show you. You want to groove, I'ma show you how to move. Mr. DJ, some funny replay. Mr. DJ, won't you turn the music up? All the girls run the dance floor, wanting some more. Mr. DJ, won't you turn the music up? Come, Mr. DJ, some funny replay. Mr. DJ, won't you turn the music up? All the girls run the dance floor, wanting some more. Mr. DJ, won't you turn the music up? Hey, Mr. DJ, tell me if you hear me. Turn the music up right now. Hey, Mr. DJ, tell me if you hear me. Turn the music up right now. Okay, everybody get down if you feel me. Put your hands up to the ceiling. Everybody get down if you feel me. Come and put your hands up to the ceiling. Everybody get down if you feel me. Put your hands up to the ceiling. Everybody get down if you feel me. Come and put your hands up to the ceiling. Mr. DJ, some funny replay. Mr. DJ, some funny replay. Run the dance floor, wanting some more. All the girls run the dance floor. Mr. DJ, some funny replay. Hey, Mr. DJ, boy. All the girls run the dance floor, wanting some more. Mr. DJ, won't you turn the music up? Bueno, zer esan Rihannaren inguruan, hemen ere Larraitz bezala fan bat du, egiako auzoan. Rihannak esan behar da, azken urteetan diskorik kaleratu ez duen artista badala, baina abesti hau bezala duela, 13-15 urte aireratu zuen, ez dakit mainstreamean izugarrizko karrera mardula, ni oso Rihanna zalea naiz, onartu bardet, batez ere, ez dakit, iraganeko da abesti zarrei hartzen diet alako late 2000s usai, ez dakit, eskaxago bat, baina gauza guztiak bezala Rihannak ere izugarrizko garapena izan du, eta egia esan esango nuke mainstreamean, eta ez dakit, diben klubean nire gustokoena dela. Beti izan duelako ere aingeru irudi hori askok dutena pixkat desafiatzeko, ez dakit nola esplikatu, baina alako basatitasun bat, hitz hori existitzen bada, baina, eta Larraitzek esan duen bezala, Super Bowlean ere ikusi genuen duela
ez asko. Eta ia esan badu zerbait Rihannak, diskografia eta hit amaiga, bueno, hiten zerrenda amaigabe bat izateaz aparte badu alako esentzia berezi bat. Gora Rihanna, beraz larraitz, zurekin nago. Beno, orain, estiloz ere guztiz aldatu, rockera, hain zuzen ere, Joan Jett aukeratu dut, orain dela urte batzuk, azkena rock festivalan ikusteko aukera izan nuen, nahita joan nintzen, bera ikustera, aspalditikan entzuten nuen bere musika, eta esan beharra daukat, izan zala, kriston kontzertua, igual nire bizitzako rekuerdorik politenetariko bat. Eta, bueno, esan behar dizuet, ni handitan emakume hau bezala izan nahi dudala. 74 urterekin estenatoki batera igo eta 2 orduko kontzertu bat ematea, ia deskantsatu gabe eta aurrean daukazun masa guztia dantzan jartzea, bueno, niretzako izan zen, aztezina. Gainera, bueno, orain, pixkat friki jartzen banaiz, Joan Jett gaztea zala, neska talde batean hasi zen, bera eta beste neska bat sortutakoa, gero neska gehiago sartu zituzten taldean, eta The Runaways taldea da, uste badagoela pelikula bat honi buruz, orain kontatuko dudanari buruz, eta gauza da garaio horietan, bazakit taldeak exito gehiago edukitzearren edo, abeslari printzipala neska erakargarriago bat jartzea erabaki zuten. Eta, bueno, azkenean taldeak 2 edo 3 urte geroago uste dut separatu egin zela, ez zeudelako ados, estiloari buruz eta bar, eta, Joan Jett azkenean bere bidea eta lekua aurkitu zuen, eta, gainera, garai horietan, uste dut 80ko hamarkadan, barrock munduan ikuste dut gizonen mundua izango zela, eta uste dut zaila izan behar zuela, bere leku hori aurkitu izana, eta gainera hainbeste urtez mantentzea, ez? Eta, horregatik 3. kantu bezala Joan Jetten Do You Wanna Touch ekarri dut. Ea gustatzen zaizuen.
azken kantua nola ez, gartxot zu egon berzinen zuzenean edo zeharka, eta horregatik, bueno, Bananasen abesti bat aukeratu dut. Oraindik noizean behin etortzen zait diskoa da badaban aurkeztu zenuten eguneko sentimendu horiek. Zu badakizu kontrola galtzea asko gustatzen zaidan neska bat naizela. Normalean kontzertu batera joaten naizenean bai, abesten dut, hankan mugitzen dut, edo buruarekin erritmoa eramaten dut, eta baina beti perfil baxu batean egiten dut. Eta, nik pertsonalki eskertu behar dizut bai zuri, eta bai Bananas egiten duten guztioi, ze egun horretan konektatu nuen, barnean nuen larraitz deskontrolatu horrekin edo deskontrola maite duen larraitz horrekin, ez dakit ondo azaltzen ari naizen, baina kontzertu horretan ez dakit sortu zen giroa eta eraman zidan abesti guztiak oihuka, saltoka, disfrutatzera, kontzertua izerditan bukatu nuen, benetan izerditan bukatu nuela, eta gainera azkeneko abestian belaunata dena bihurritu nuen izan, baina pena merezi izan zuen, eta resaka emozional horrek, igual bi astez edola iraundu zian, eta batzutan ere etortzen zaite, eta nik uste izan zala bizitzako momentu zoriontsuenetariko bat beti gogoratuko dudan kontzertu bat izango da, eta horregatik mila esker Gartxot egiten duzunarengatik eta ona gonbidatu nanzulako, eta azken kantu kutxun bezala Bananasen zenbatera inor aukeratu dut. Ze ilusio egiten duen lagun batek zure abesti bat aukeratzen duenean, eta ez ego aldetik baizik, eta izan ere atzean larraitzek beti erakutsi izugarrizko babesa eta gertutasunan ere proiektu guztietan. Gogoan daukat aipatzen duen kontzertu hori, eta asko pozten naiz bere bizitzako une basatiena bertan bizi izan bazuen, Bananasen dabadabako kontzertuan. Bestaldea eta entzulea eta babesa behar du sortzen dabien edonork, eta ni oso sorteduna naiz, larraitz bezalako jendea ondoan izategatik, bai kontzertuetara datorlako, gure sormenari kasu egiten diolako, eta gaur bezala mesede bat eskatzen ere prestutasuna erakusten duelako. Beraz, gora larraitz, eta mila esker zure aukerak eta berezi honengatik, eta zuri entzule, hurrengo astean ikusiko dugu elkar, bagoaz, Bananas talde puskaren zenbatera inor abestiarekin. Aio! Zenbat galdetu,
Keep calm and bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donosti aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. 30 segundu ditugu arratsaldeko 5:00 eta bagara, poliki prestatzen, azken ordukoaren bidaitxo egiteko. Naiz bidaiari aldizkaria irratian ere ba. Alba Cabrerarekin asteazkenero arratsaldeko 7:00. Uinen bidez bidaiatzeko prest? Naiz irratia. Horren bai, arratsaldeko 5:00 Naiz irratiaren estudio zentraletara goaz, azken ordukoaren bila, Xabier Creuet lankidea antxe dugu. Xabier, arratsaldeon. Arratsaldeon Inigo, kafeko langile baten heriotza ez traumatikoaren berri eman du Labek. 60 urteko langilea da hildakoa. Autoz Beasaingo Kafe enpresako bere lanpostura zijoala hilaren 16an, ondoezik sentitu zen eta handik 2 egunera zendu zen. Azken horrekin, gutxienez 12 dira aurten lan istripuen ondorioz hildakoak, Labek dioenez. Hildakoaren gertukoi elkartasuna adierazi ondoren, Labek nabarmendu duenez beharrezkoa da laneko prebentzio sistema osasun publikoaren barruan integratzea, lana, bizitza, baliabideak eta baldintza duinak behar dira laneko segurtasuna eta osasuna bermatzeko, Laben esanetan. Eta beste hildo batetik, ordu honetan hastekoa da trafiko eskuduntzak Nafarroaren esku uzteko ekitaldia. Maria Txibite Nafarroako lehendakaria eta lurralde politika gaietarako Espainiako estatu idazkaria izango dira bertan. Aspaldiko aldarria zen Nafarroa garaian trafiko eskuduntzarena EH Bilduk Espainiako gobernuarekin lortutako adostasunaren ondorioz izango da eskualdatzea eta asteazken honetan irudikatuko dute hori modu ofizialean. Aldarri honen testuinguru politikoa azaltzeko Miguel Izu Nafarroako zuzenbidean adituak ere parte hartuko du ekitaldian. Eta bukatzeko errepideetan alde batetik istripu larria AP8an Galdakaon Irungo norantzan barkatu. 2 errei itxi dituzte eta autopilaketak sortu dira, baina dagoeneko amaitu direla dio trafiko zuzendaritzak. Eta bestetik, zubibide lanak Donostian, 15 tonatik gorako kamioiek debekatuta izango dute 2 norantzetan ibiltzea Poio tuneletik Loiolako Erriberretara. Gero arte ba, Xabier Creuet, azken ordukoa hause, eta arratsaldeko 6:00 aurrera informazioaren arian, informazio gehiago, sakonago eta luzeago, Naiz irratiaren lankideen eskutik. Gu aurrera goaz, Jesus Mai Lopetegi, agurtzera. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Ostarte bat zeruan, urdin mendilerroa, zelaiak beilegi itzali, batekoak ilun erreka. Ilun erreka. Urdin mendilerroa,
ostarte bat zeruan, zelaiak beilegi itzali, batekoak ilun erreka. Ilun erreka. Zertan nabil ni hemen, bakartita arranguraz beterik. Azalean Jesus Mari Lopetegiren izena agertzen bada ere, ez da horren sinplea diskoa talde lan kolektibo baten emaitza bezala ere aurkeztu daiteke. Agian, diskoaren izenburuak berak ere hori iradokitzen du. Talde lan bat kudeatzea ez dela gauza erraza. 22 musikarik hartu dute parte disko honetan, eta hitzak idazterakoan ere, hainbat ilustre izan ditu inguruan Lopetegik, beraz gain. Arkaitz Kano, Angel Ertxundi eta Joseba Sarrionendia. Jasa eta roka aurkituko ditu besteren artean, lan hau entzuten duenak bertako 12 kantuetan. Kantu landuak, gustoz egindako konponketak eta maila handiko musikariak somatzen dira, ez da horren sinplea diskoan. Hori bai, zuzenean entzuteko desira duenak, apur bat itxaron beharko du. Izan ere, Jesus Mari Lopetegi hilabete batzuk itxarongo du diskoa zuzenen aurkezten hasteko. Hori zergatik den jakiteko eta diskoaren erraiak ezagutzeko, bigarren kafeko elkarrezketa akustikoetara gonbidatu dugu Jesus Mari Lopetegi. Arratsaldeon eta ongi etorri Jesus Mari. Arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Zer moduz gara? Ondo zen berko. Ondo. Bueno, Jesus Mari aipatu dugu, 12 kantu, 22 musikari, hoien artean denetik daude, zarauztarrak direnak, jotzen ikusitako talde bat gustatu edo haiekin jotzeko gogoa sortuta, hai gonbita luzatuta ere bai, proiektu potoloa dela esan genezake? Bai, oso behin egiten dian horietako bat, gero etxekia eta handik horrelako enbajada batean sartuko naizen, zailadek, bai. Baina, bueno, nik 9 urte egin dizkiat musika eskolan eta jubilatu nauk joan den irailean, orduan pixkat nire lankide izan dianak ere sartu nahi dizkian tartean, da horre, 4 irakasle sartu dizkia, bai sasofoi, tromboi eta trompeta eta bateri jolea bea, irakasle ditu momentu honetan zean, musika eskolan, hori dituk Ixastitarrak, eta bateri jolea Ander Zulaika, mundu guziak erabiltzen dik gaur egunean Ander Zulaika. Bai, askotan aipatu izan dugu, bai, ben. Eta, bueno, aurreko diskan itzalzaunkan ere berak hartu zian parte, hain gontan ere, gaudekeo, betiko, zango nioke, noizbeinka taldea deitzen dan, Arozena Tarrak zeakoak eta Satxa eta teknikariare Moraza eta beti ekipo berdinean ibili geana. Gero nire ikasle izan dako oain asko talde askotan ibiltzen dana bat, modus operandi daun gitarra, hori izena. Andoni Garzia Matxain. Matxain eta Mikel Azkano, Barcelonan estudiatzen nahi de, hori oso gitarrista oso ona dek, oire. Suerte aukiat esan nintxuen, da danak apuntatu joan. Orduan... Suerte bakarrik ez, hori ondo ereindakoaren seinal izaten da. Bueno, zegiat. Askotan, Nafarroako bera irriaz aritzen gara, musikari arrobia eta zema musikari, eta dena musikari direla, eta familiak elkarren artean dena musikari direla, baina zarautzen bada arrobia? Bai, egi esan, bueno, hemen nire hiloba, keiakin ere azalduko zen, Ane Arruti. Ane hilo baldezu? Bai, dek Ane Arruti. Lopetegi, bai. Horienekin nik. Bai, nire arreban alaba. Eta, bueno, Delorean bateriare Eskudero Lopetegi, guare hiloba, eta Unai Lopetegire hiloba diat, Andrea Lopetegire taldetan dabil, eta, bai, bueno, geure ingurun bertan etxeen ere, bidarte dek ni jaiotako baserria eta hor bertatik irten dako jendea musikan bat zeo. Eta gero, bueno, irakasle ere bilinok, zarautzen, 11 edo elkartu gaituk haingo proiektu honetan. Eta zuzeneko egin berdeten ekainak biko hortan, baita ere gonbidatu diat, alako zauztar musikari handi bat, eta dek Xabier Pirritxe eta Porotxekin Xabier Zabala. Xabier Zabala.
Bizkatola, igual, omenaldi txiki bat ere eginaz geure ingurukoei. Antxon Sarasuare zarauztarra izango da, ez? Antxon Sarasua zarauztarra da? Zarauztarra, Maria Armendariz zarauztarra. Oiek, ditu serious business edo egiteken blues talde bat, hor zaudek denak, bai Ander, bai Antxon Sarasua aipatuekena, Maria eta Aitor Badiola zuzenekoan etorrikoek diskanestik parte hartu baino. Laukotea, kontatu dizkiatriekin ere. Jesus Mai, nola egiten zaie 22 musikariri lekua 12 kantuko disko batean? Bademo hartuaz, da pazientzi pixkat. Bueno, baina ikria talako errestasun handi bat, beregin partetik. Oso etzaki zergatik, edo, bueno, aspaldikoa naizelako, edo alako adeitasun goxo bat batzaukatek nekin, eta ez tek hain zaila izan. Baina, claro, begiratu ezke batzea, pentsatu, etxea, neure etxea budaran hilabete tardi neure emaztea oporretu jontzala. Eta orduan libre euki nula eta horrela egin daiteke, baina bestela oso komplikatua da. Etxe batean sartzea, nire estudioa neure etxean zeok eta orduan. Konpartitzeko dena zaila da. Beldurra jaz. Aipatu dugu, elkarrizketa honen sarreran Jesus Mai, jasa eta roka aurkitu daitezkela zure diskoan. Diskoa zabaltzen duen kantua bera adibidetzate hartuta, oso jazz kutsua duen kantu bada. Bai, igual gehiago joleak horrera eraman dutelako. Zer nahi dut, nik jo dezaket kanta hori simpleki gitarra batekin eta kanta jasonatzen du. Ez badaka bere harmonia. Baina, bueno, jazero lagunak izateak, esan nahi dik, beraiei eskua libre utzi berdiokela. Eta diskortan dauden izen guztien artean agertzen dira, Satxa Soriazu, bizitza osoan zurekin aritu den pianista ondia, eta berarekin Kiki Arzabi kantu hauetan. Beti ondietuko hiek elkarrekin. Eta itzbiko hori bada ez jasaren sinonimo xamar, Kiki Arzak kontrabajo hartzen badu, edo bajo elektriko ere, askotan izaten da jazz giroan aritzeko ez. Eta Julen Izarra da saxofoia handi bat, eta hirukote hori, bueno, gehitze bali madeo Ander, musikenetikan pasatakoa, eta kontrolatzen duela gai hori, izan idet, jazeko musika, bai, horreztetzen da nahazketa eder bat, ez? Eta hor bi kanta horiek, bai, beraiei pasan izkion naita. Bata Julenek aipatu duen, kantua zabaltzen duen, edo kantuari hasiera ematen dion simple, eta bestea, entzuten arian lesboso. Ordenada bat, gerraren zedarri, mugan soka saltoan dira ibili. Mugan. Nekeak itota, nordu lola zaila. Aipatu dugula baliatute hemendi besarka bat Julen Izarrari, eta ea noiz hartzen duten H30 proiektuko sorkunde Julen eta konpainiak gure gonbitea bigarren kafera etortzeko. Nahi dutela, baina oraindik ez dute hirukotea koordinatzeko aukerarik izan, botako digu berriz ere amua Julen Izarrari. Ze jazz giroa topa dezakegu diskonetan, baina jazz giroa ere gure estudioan bere kabuz ere gustoko izaten dugu. Eta, bueno, balio dezala, mezu honek gogorarazten bezala Izarra, Oleaga, sorkunde eta konpainiaren zat. Jesus Mai, aipatu duzu, Satxa Soriazu eta Kiki Arzarekin kantu hauek landu dituzula, aipatu dugu lantalde zabala dagoela diskonetan, horrek zure aldetik malgutasun bat ere eskaini du, konfiantza guztia zenuen lantaldeko kideenga, baina beraiei kantu bat eman, eta beraiek emandako forma hori onartzerako orduan ante batetik konfiantza oso izango zenuen, baina malgu jokatu behar izan duzu, zuk hasierak zenituen ideia horiek gero beste zerbaitean bilakatu dira? Bueno, gertatzen dek nik normal maketeatuta eta ikustediak zer funtzionatzen duen da zer ez. Orduan pixkat idea zuzenagoa da.
gero norberak erantzi dezake zerbait gehiago, noski, eta soinua, eta hori ez, eta ideak edo hau gehiagik dugu edo. Baina idea pixkatea zer funtzionatuko duen, normalean eukitzen diet aurretikan garbi. Sorpresarik ez izateko ere, zer nahi batzutan hola pasatzen dek. Baina egia dek beraiek nerekin oso malgu portatzen dira. Gehitu horri txarrantxaren isla. Haukat, justu Lesbos kanta hau, hitz hauek jasonitun, temporari, Tolos Artaldeari entzuni olako. Eta arkaitzenak zian, arkaizkan horenak, eta bide bat esan nion, nik kanta bat egitea bazakat itzoiekin, eta, baimena eman zian egin nun, diferentean noski, temporak egin du bere magiarekin, eta baina nerea egin nun jasea jo. Hori nahi nun aipatu, kanta jarri dulako. Bai. Badu diskonek, akaso Jesus Mai Lopetegiren ibilbidean ardatz edo bizkarrezur izan den rocketik, badu aipatu bezala eta azaldugu jazzetik, baina baditu joera batzuk kantautore girora ere garamatzetenak, eta esango nuke gaur gurekin jotzeko aukeratutako bi kantuek ere badutela akaso hortik gehiago, ez da Jesus Mai, segituan eskatuko dizu lehenengo kantua, ez da gitzen izango den, baina tira galderari erantzunez, badago espazio bat diskoan gitarra eta ahotsaren kantautore tradiziora edo gordinago dauden kantu hoientzat ere badago espazioa. Bai, eta beti dakator gauza horrei heltzeko, no? Erosoago ibiltzen da bat taldeatzean duenean. Ez barimadek jotzen ere, ja sonatzen du taldeak, ez? Gertatzen da, garrantzi gehiago eman bertzaio norbea bakarrik irtetzea eta edo gauza gutxiekin irtetzea. Hor gehiago landu behar da, zer egin behar da. Eta hor banazkan kanta batzuk, grabatu izan du ditut ere, kanta bakan batzuk beste diskoetan, bakarrikan, baina hain gontan, behar bada, hiru kanta sartu ditut. Era horretara igual kinu bat eginaz, handik aurrea igual formato txikirako joera gehiago izango nukela. Zein izango da gaur, hemen elkarrizketa akustikoan entzungo dugun lehen kanta, Jesus Mai? Nik hartutako ondarreko eguna aukeratu diat, bukaeran esaten dolako kostatu beharra dago, egunen ondarra, zateiketan, nik izango diat bigarren okapea. Jesus Mai Lopetegi, zoaz zure gitarraren bila eta segituan entzungo dugu, Jesus Mai. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan entzungo dugu segituan Jesus Mai Lopetegi eta bere ondarreko eguna, edo kantu horrekin gurerako egin duen bertsio berezi afinatzen ari da Jesus Mai, ura edaten, eta segituan hemen zuzenean entzuteko moduan izango gara, baiezatuko dugu, kamarak ere grabatzen ditugula, gerora gure saretan, dakizuenez, ikusgai izango duzuelako kantuetako bat, beraz, iratik baiezatzen badigu dena martxan duela, Jesus Mariri hasteko baimen emango diogu, eta bitartean hortxe dabil, gitarra berotzen, zuke esan idati, eta prez bagara, Jesus Mai Lopetegi nahi duzunean.
Batiloazi bakarti papiro landare argaitz basamortuko dunetan ez dago biderik ispilukeriak daki ispilukerien berri palmondo ustean zarri ezer ezaer nahi itzalik ez da ageri norberarena ez denik eskorpioien orpotik osoia ikasi beduinoaren jantziz zer bizaje dudan astu zait Homo sapiensa oraindik ala fosila rain ziku giroko uraren dei ekialantza zorrotz biztagaitz gozatu beharra dago egunen ondarra ziku giroko uraren dei ekialantza zorrotz biztagaitz gozatu beharra dago bigarren kafe hau Estimatzen dio, oso momentu berezia izan baita. Gozatu behar da, bigarren kafe hau, bigarren kafe oro gozatzen dugu, baina gorkoa Jesus Mai Lopetegiren konpainian bereziki ari gara gozatzen, eta segituan izango dugu gurekin entrevista set ontara bueltan julen, ze galdetu beharko diogu, hainbat kontu, baina tartean, tira, pixkata saltzen joan barko dugu, aipatu ditugun izen hoien guztien artean zeintzuk ahaztu zaizkigun, diskoaren grabazio estudioak ere, esan dezakegu Lezotin grabatu dela, baina leku askotan ere grabatu dela, gaur egun teknologiak hori guztia albideten baitu, eta uste dut, Jesus Mai, baduela ez, diskonek etxe askoren berotasun eta goxotasunetik ere. Bai, Lezoti aukeratu genean, 3 kanta rockeroiek grabatzeko, oihartzuarrak direlako, gitarrista bajoa eta bateria. Orduan, Basia kanalako zentzu bat kotxeak moitu beharrik ez da hori. Eta, gaina bide batez, nian zer grabatu Lezotin, eta ezagutu, eta oso estudio, modu honean, eta jator, eta etxera gertu, eskura daukagun estudio jator bat. Grabatu genean, bai. Eta horri nigok izenak aipatu dituzuzuk, honendik ere aipatu gai daudenak, eta uste dut Jesus Mai, Unai Morazaren izenak baduela azpimarra berezia, makulu benetan garrantzitsu dela zurezat. 85 uste dago lanerekin, eta beti izan dute zuzeneko teknikari, eta diskoak ateratzen ditute, hor nunbaitean ere izan dute, bera dagoelako tarteko, pertsona bat oso noblea, jatorra, eta musikaria ere da.
Bea, bai piano, bateri eta gitarrak eta jotzen ditu, eta oso zentzu musikal zabalekua da. Asko entzuten du, eguneratuta dago beti azkeneko dauden plugiekin eta efektoekin eta bar, eta gero zuzenean ere jende batek eramaten du bea, ez? Eta orduan, konfiantza osoa dakat uneekin zer gauza egiteko. Badakit zango iala zuzenean, zer egiten nahi nizen, zer egin ez, zer, oso Morazada oso pertsona importantean ere diskoetan, bai. Pertsona bakoitzak esan zuen pertsonak horian bat du bere baitan. Konfiantza ari gara behin eta berriz entzuten, konfiantza hitza ari zaigu askotan agertzen elkarrizketa honetan, Unai Morazaren inguruan hitz egin dugu, lehen hitzen inguruan Arkaitzkanoren izen ere agertu zaigu Jesus Mai, eta Arkaitzkanok zuk eta Antxon Olariagak osatu zenuten, itzal zaunkarako hirukotea, eta Antxon Olariaga azken disko honetan ere diseinuaren alorrean presente dago. Bai, Arrekango horatikan, 2013tikan, nahi naiz lanian zekin, Antxonekin, eta egia esan itzal zaunkan egin unalako amistade zugarria iruko, eta urtero elkartzen gea baita ere, holako kafetxoa gatzuk hartzea, eta bazkari batzuk egiten dugu elkarrekin, eta lan zoragarria egiten du Antxone, jo gainea, ikusten da bideoklipa sartu duna simplearena, 120 marrazki egin zituen, eta 70 edo osatu da simplea klipa, eta hori del Campok egin zuen Ibanek, eta beti egon da Olariaga, kanta bakoitzei marrazkitxo bat egingo zio bat, eta oso hurbilekoa egite zait, eta jatorra, ez dakit. Personaje bat, ni baino 10 urte gehiago dazka, betu, pentsa, eta baina oso hurbilekoa egite zait Antxon, eta beha dakan jakituri hori, pentsa saklizutek zenbatu urtetan dagoen martxan. Hori da. Eta kantuen artean ere, Jesus Mai eskaintza bereziak edo dituen kantu bat ere bai, Anaia Juan Berriari egindako kantu bat ere bai egin diozu lekuan, diskoan. Bai, justu, sinatu dut azkeneko kanta egiten ari nintzela emantzun bere gaixotasunaren berri, Anaiak Juanitok, eta handikan 3 hilabete hiltzen. Eta bai, pixkat neu hainitzen kanta bat egiten jubilazio ondorengoko zerbait pauso luzera izena du, gauza bat da zardadeetan ikusten da, oinez ibil Tijuana pauso hor da motxago egiten dula. Eta horrei begiratu bat horrei eman da, aitzaki horrekin hainitzen osatzen, hor esaten du kanta hortan adibidez, Adrianoren memoriatikan, hor da, Margadillur zenak idatzizun liburua Memorias de Adriano, frantsesez idatzizun, baina hortikan, Adriano bea azten da kontatzen azkeneko bere bizitzako zeetan, horako bere historia, bere zer egin du mundu hontan da zerrez, eta orduan hori pixkat jubilatzen azten zeanean, etorri zitzaidan, eta orain nintzen lotzen gauza horiek, ez? Eta nahiaren gai hau etortzen, eta, gero lotu nun, azken finean azaltzen zaiguna dela, hortza dela. Laizter eskatuko diogu Jesus Mai Lopetegiri bigarren kantu bat, hemen guretzate dakarren formato akustiko edo formato gitarra eta hotx honetan, baina zuzenekoak ere iritsiko dira, lehen ere uste dut zerbait aipatu duzula mikro barruan, ze mikrotik kanpo aipatu dugu behintzat, musikari mordoarekin, zuzeneko berezi bat, eta zuzenekoak ere badatoz, baina utxune bat egonda diskotik zuzeneko horietara, ez dakite diskosteak utzitako nekea edo ajea berreskuratzeko, logistikoki ere ala beharote zuen, edo zer dela eta, utxunetxo hori. Nere idea gaina hasiera batean zan diskoa publikatu eta gero urte sabatiko hartu. Hori imposiblea da, behin diskoa
jende batekin egite bali madezu, ez? Norbaitek ateratzea bali matu zure diskoa, lehenengo gauz ez, eintza proban da pixkat, eintzak zehoz, ez? Etorri, bigarren kafea Jesus Mai da, bai, jungo nauk, eta, holako kontuk. Eta horrela, lotu deu Zaruzko udalakin, ekainak birako kontzertu erraldoi bat, musikari askokin, eta egia da, eskatu genion udalari lehenengo lerroa zinian gurutzat izateko kamerinoan kabitzen ez ginalako. Musikari jarriko dituko lehenengo lerroan da jotzea fungo dira. Eta horrelako kontuk ez, baina gerora bai deskantzo bat hartuko dute. Behintzat formatu ondian. Bai, nahi dute, lehen aipatu da haino urte zabatiko bat egin nahi detela, eta udazkenetikan aurrea negua luzi izaten da hemen. Jubilazio hartu eta dagoeneko hau bada negua urrunetik bizi nahi duen euskaldun horietakoa. Urrunetik eta epeletik aldera, itxura hori du. Oker algabiltzak, Jesus Mai. Inberdia bukatu, baratza zeukat, eta tomateak eta tomatek etortzen dianean, iten diabolako bazkari bat, aipatueten antxonlaria gata launekin, arkaitz eta bar, eta horren ondoren udazkena datorre gehiago zen, horren batza jatxi egiten. Horren, Andaluziare buelta bat ematiare, ez da bat gaizki. Argentinatik buelta eman den, aurretik, bazpa ere, aurretik igual gero ez gela jongo eta hola xe. Baina nahi dute pixkate... Rock and roll pixkat orain, atxeden pixkat ondoren, eta gero-gerokoak. Gero-gerokoak, etorriko. Oain datorna berriz Eisenberg kantua, eta Jesus Mai Lopetegi bat agurez eta akustikora bidean. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan ari gara, elkarrizketa akustikoan Jesus Mai Lopetegi, eta haren ez da horren simplea diskoaren kantu batzuk ezagutzen. Kamarak martxan ditugu, baita mikrofonoak ere, eta horren bestean eta Jesus Mai prest balin badago, bigarren kantu entzuteko moduan izango gara. Dakitenek diote ez direla posible bibiak batera. Jakin ezkero non zauden, kokapena zehatz ezin duzu jakin. Abiadaz deus askorik, abiadurak aldiz, kokapenei muzin. Azkar zoaz baina, auskalo non zauden, geizen berri galde. Azeleratzen hasi, iritsi nahi garaiz, baina nora. Azkar ibiltzen ikasi, bidean nagusi, biderik angabe. Dakitenek diote ez direla posible bibiak batera. Izatea fidel zer horren ideiei eta bestenei. Aukera ezazu noren mirabea izan nahi duzun gautik. Buru edo eroz pasioei adi ala arrazoiei.
Dakitenek diote ni ez nago akor balantzaren alde bat. Aukeratuz gero ezin zarela egon alde horretan baino. Mikatzetan ez dinaiz eta ez ditan mikatz Heisenberg jauna. Kantarita besti naiz honantza nator Heisenberg jauna. Hortxe Jesus Mai Lopetegiren bigarrena, datorla elkarrizketa setera, zer oraindik badaukagu hainbat kontu galdetzeko, edo Goiurik badu hainbat kontu galdetzeko, sarraskiari aurre egin beharko dio. Jakitun, diskontako hitz gehienak aipatu bezala, idazleen eskutik iritsi direla, baina, beste hitzak ere defendatzea egokituko zaio Jesus Mai Lopetegiri gaur gurean. Sarraskiari paso emango dio, Jesus Mai, ondo baderitzozu? Barkatu, ea mikroa irekitzen duan. Sarraskiari paso emango diogu eta Goiurik galdera egingo ditu. Diskoko hitzen inguruan. Lasai, ez dituzu buruz jakin beharrik, ikusi du Jesus Mai liburuskari begira, zaude lasai. Txuleta. Bai. Sarraskia. Zeba gustatzen zaidan Kandido. Bai, badakit. Bueno, bordun lehenengo galdera. Hau, azterketa erresa izango da. Entzun berri dugu, Heisenberg, eta bertan diozu, dakitenek diote ez direla posible bibiak batera. Izatea fidel zer horren ideiei eta besteenei. Aukera ezazun noren mirabea izan nahi duzun gaurdanik. Izan da hori kezka bat zure ibilbide musikalean zehar? Zango nuke ez. Normalean aukidete, nahiko garbi zer egin nahi dete, musikalean, nire ibilbidean. Baina, klaro, aipatzen dituzun hitz hauek. Arkaizkan horenak dira. Eta arkaizkan hartuzun aitzakia ziurgabetasunaren teoria edo emantzun honek zeak Heisenbergek eta horren zan inoiz ezakizula zelekutan zauden, ez? Veloziedia, eta hori gainera nola esaten da, hau da mekanika kuantikako gaia eta oso handia biloi ustet gelditzen zaigula oso handia, ez? Hori esplikatzeko zaila dela. Baina, ez dakit, galdera egin diazuna da... Noski. Bai, erantzun zuta. Noski baiet. Orduan urrengoa. Indarrez justu, astun, bularra ere arnaz estu, iritsi naiz Adrianoren oroitzapenen kaiera, nia berikusi ispiluan itzen arabera. Aipatu duzu dagoeneko Adrianoren oroitzapenen kaiera horrek referentzia egiten diola Margarit Jurtzeneren eleberriari, eta nik entzun nion Margariti behin esan zuela, berak hau idatzi zuela asko intriga puntua sortzen ziolako Adrianoren figuran zela gizon bat hain bakartia eta aldi berean guztiekin harremanetan zegoena. Eta galdetu nahi nizun, identifikatuta sentitzen zaren horrekin. Igual, bai, zan edet idazleak bezala guk ere musikariak bakartiak era. Egia da, kantak eta egite ditugu oso bakarrik eta badagu horretan. Baina gehiago nik, hitzakabek nereak dira, eta lotu nahi nun pixkat igual, balantzea egitearena, jubilatu ondoren egiten, balantze bat aberroain arte zer egin desun, da gero zer egin, ez? Eta hori pixkat lehenengo 20 horrietan, liburu horretan, azaltzen da, azten Adriano bere burua egin ditutalako konkistak ez dakiz eta baina orain dazkate etzaiak etxe onduan edo
edo kongresuan, edo tal. Eta azten da oso hortik handi joa. Iten du balantze bat bere bizitzarena, baina baita ere zerrin behar duen ondoren, ez? Oinarteko indako akatsak ez ditut egin nahi. Eta pixkat hortik handi joan. Hori egin nahi nun nik, nire kantean, ez dakit zer lortu eten. Eta hirugarrena, ja horrezko matrikula lortzeko. Diskoa entzuten dugunean, erreferentzia ugari aurkitzen ditugu, ez abesti bakarrean, baizik eta guztietan Lili Marlin eta Alfonsina Ilmar abestietatik hasi, James Joycen Ulises liburura, Mikel Laboaren Txoriak txoriri erreferentzia, Heisenbergi berari, erreferentziaz jositako disko bada. Guztiekin identifikatuta sentitu zara, nola inspirazio iturri izan dira, ez dakit, Laboaren Txoriak edo Joycen Ulises, zuretzat? Hori da Arkaizkano. Hori da Arkaizkano, badakit, baina Arkaizkano ez dago hemen, eta inogok izan duen bezala, hemen abeslariari egokiten zaio hitzak defendatzea. Arkaizkano egiten ditu, guk... Jesus Mai, erantzuna horreti, hau da, familiari zinegin diozu baronak prestatuko zenitula, eltzea sutan jarri orduko, etorri da soziedean beste norbe, esan, lasai junai nik prestatuko dizkiet. Bale, baina, itxi, bazkaltzeko ordua, eta baron horiek defenditzen barejuk. Hauxe deko era. Baina, nik igual, kanta bat egitetenean, nire nitasuna edo nire inguruko gauzak asko da. Demagun euneko 80. Arkaitzak egiten duenen, igual, zaiok iz bat emateiok, eta ematen dik handik abiatuta ez egiten, pao eta jungala, ez? Orduan, badaka hori, eta zuk aipatu dituzun, Laboaren Txoria eta Edgar Allan Poeren, zeluna da, Belea, hori da, ez beak egintzun bit poetak elkartu Aristi ostatuan eta harrako da txiste bat da. Orduan, etortze zaizkio denak ate joka, danak nahi dute azkeneko tragua, beak ez du nahi, baina kanta hola bukatzen da. Atea zazu azkena, zuk barra jasozterako edango dugu dena, ez? Holako joku bat egiten du. Baina bai, hori da Arkaizkano, da alako burua, zoragarri, sarraskia gaindituta, esango nuke, ez da? Hau zaudete? Nik uste gaindituta, eta hemendik aurrerakoak ekainaren biko kontzertu berezi hortan bizitzeko beharrera izango du, naiz eta nik badakidan, hemendik urrun izango naizela data horretan, oraintxe konturatu naiz, baina tira, egongo dira gehiago, eta ekainaren biko horren aurretik ere, gogorraraziko digu gure entzulari kontzertu berezi hori gertatuko dela. Jesus Mai Lopetegi, eskerrik asko gurera gitarra hartuta etortzeagatik, eskerrik asko diskonen xehetasuna kontatzeagatik, eta eskerrik asko, hemendik aurrera, ez da egitak aso kantu honek aipatzen duen, lau baxuardi horietara ere gonbidatzen bagaituzu. Azeituna bat eta lau baxuardi kantuarekin agurtuko dugu, Jesus Mai Lopetegi, mila esker jotzez. Zuei, eskerrik asko. Nabiledo, mundua doa mantxo, Tampetutanago gaur, mozkortuko naizetzi. Itxudun arru hauen ajea, logalea azkairena eta trajea. Korbatazta galtzerdiz, bizi fandangoan bizi. Tampetutanago gaur, mozkortuko naizatzu. Mundua doa mantxo, neu azkarregi. Tampetutanago gaur, mozkortuko naizetzi. Azeituna bat indila bi, eta lau baxo erdi. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratian hitz egiteko entzun egiten dugu.
Negu bete-betean gaude eta hori are eta larriagoa da etxerik gabeko pertsonek bizi duten egoerarentzat hotz handia egin arren, egunotan ere kalean ari dira lotan dozenaka pertsona gure herrietan. Azkenean zabalik egon zen, kalean bizi diren pertsonei neguko gau hotzenetan lo egiteko aterpea eskaintzen dien eta ondartza alboan dagoen La Sirena. Asteazkenean zabalik, baina atzo itxita. Garazi Montutxi Donostiako Harrera Sareko kidea da. Harrera Sarea orain dela ia 5 urte sortu zen hiritarren mugimendua da, denok bolondresa gera, eta bertan plantei beste erabatetako harrera bat egitea, ez? La Sirena bezalako aterpetxe bat eukita, zergaitik ez irekita mantentzea, ez? Hori da eskatzen duguna, eta claro, lotxagarria iruditu zaigu aurreko asteburuko berri hori non atera da egun batzutan zehar La Sirena itxitea gondela frantses turista batzuen erreserba batengatik, ez? Eta nola ez duten horrelako egoera bat beste modu batean gestionatu, frantses hauek beste aterpetxe batetara mugitu edo kalean dauden pertsonak beste nonbaiten hartatu, ez? Jateko ere oso zaila daukate, udaletxetik daukaten zerbitzua da otorduak programa, baina hilabete batzuk eraman behar dituzte erroldatua eta ez dira denuntzako eta plaza mugatuekin. Zer esaten dute beraiek? La calle es muy dura. Muy duro, mucho frío, temporada del frío normal, pero a dormir en el frío muy mal. Bai, pues ayúdame, yo, todos los gentes como mío también, por favor. Bai, hori, etorri dira ona ikastera, lanera, bizitza hobeago baten bila, eta aurkitzen dira kondenatuak mintzat hilabete batzuk kalean bizitzera, ez? Kalea da egoerarik okerrena, eta gainera oso tristea da, zeren askotan ikusten ditugu nola iristen diren ona, eta nola hilabeteak pasa doazenean, beraien egoera, osasun egoera mentala, kontsumoak dena azaleratzen hasten dira, ez? Ez denekin, zeren, batzuk lehenengo hilabetetan ere osasun arazo balin badituzte medikamenduak ere ordaintzeko ere zailtasun asko. Por favor, muchísimas gracias. Sí que me casco guztia. Informazioaren aria, egunero goizeko 7:00 10:30. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Inigo Julen, maitasun historio bat kontatzera natorkizue. Ara? Bai. Goazen beraz New Yorkera, eta zehazki Manhattanera. Antxe bizi zen Herbert Sondheim izeneko nerabe bat. Nahiko pozik, nahiko lasai. Baina 1908an Wall Streeten krisi txiki bat egon zen, eta Sondheimen familiak diru asko galdu zuen. 15 urterekin beraz, adio esan zion ikasteko aukerari. Eta lanean hasi zen, telaz beteriko gurdiak garraiatzen. Ziztu bizian, ibilbide profesionalean gora egin zuen. Diotenez, oso ederra delako. Gaitasuren bat ere edukiko zuen, baina jendeak esaten du Clark Gableen antzazuela, eta horregatik egin zuela gora. Negozioetarako grina zuen, eta gauetan dantza eskolak ematen hasi zen. Antxe, berak sortutako lokal txiki batean, bere ikasleetako batek lana eskaini zion, izan ere ikasle hau soineko diseinatzailea zen. Gurdi lanari agur esan zion Herbert Sondheimek, eta soinekoak saltzen hasi zen. Mila 1923 28 urte zituela, Herbert Sondheim eta Levi konpainiako lehendakari bihurtu zen. Estilo eta gusto bikaineko jantzien fabrikatzailea zen, eta denda ugaritan saltzen zuen arropa.
Esaten dute, bere bezeroen beharrak bezeroek beraiek baino askoz lehenago identifikatzen zituela. Hala ere, arrakasta horrek ezkutzatzen zuena zen, gizon malenkoniatxu eta grixutxa. Someone to sit in your chair, to ruin your sleep. That's true, but there's more than that. Is that all you think there is to it? Ezin daiteke gauza bera esan Janet Foxi buruz. Definizio arruntei ies egiten zien emakumea, oztopoen kontra oldartu eta inguruko guztiak alaitzeko gai izan emakumea. Baina maitemindu egin ziren. Foxek senarraren heziketa motz bera zuen. Haren amets handinaiak partekatzen zituen, eta hark bezala modako industrian arrakasta ekarriko zion doain berezi batzuen. Someone to pull you up short, to put you through hell. Edo besan da Janet izan zen maitemindu zena. Herbertek diseinatzaile bat behar zuen bere lanerako, eta esaten dute horregatik ezkondu zela Janet gaixoarekin. Sentimenturik ez, praktikotasuna soilik. Baina asko lagundu zioten elkarri. Herbert bezain emozionalki urrun eta ieskorra zen norbaitentzat, Foxek burura zetorzkion pentsamendu guztiak, onak zein txarrak, berehala adierazteko zuen gaitasuna, ezaugarri erakargarria iruditu zitzaion Herberti. Will want you to share a little, a lot. And what does all that mean? Robert, how do you know so much about it? Eta horrela, 1930ko martxoaren 22an, hau da, gaurko egunez, hotel bateko gelan, beraien seme bakarra jaio zen, Stephen Sondheim. Someone to make you come through, will always be there, as frightened as you. Stephen kotxauari ez zioten jaramon askorik egiten. Gurasoak lanpetuta zebiltzan modaren munduan guztiz murgilduta. Eta interes gehiago zuten itxurakerietan, luxuan eta horrelako gauzetan beraien semearen eziketan baino. Beste zer eginik ez zuenez, buru belarri ikasten hasi zen Stephen, eskolan ordu asko igaroz. Baina udarako oporrak luzeigiak iruditzen zitzaizkion amari, eta udalekuetara bidaltzen zuen, eguraldi ona iristen zen bezain pronto. Agur, Stephen! Bederatzi urte zituela, antzerki bat ikustera alde egin zuen berak bakarrik, Broadwayen. Very Warm for May ikuskizuna zen. Eta bertan, teloia altxatzen zenean gizon bat agertzen zen, hautsa kentzeko trapu batekin, pianoaren giltzak lehun laztanduz. Pianoaren hotsa entzutean, kilimak sentitu nituen. Horixe esan zuen geroago Stephenek. Handik urte batera, gurasoak dibortziatu egin ziren, eta Stephenek gurasoekin harreman txarra zuenez, Oscar Hammerstern bigarrenarekin denbora pasatzen hasi zen. Puerto Rico, you lovely island, island of tropical breezes. Always the pineapples growing. Ordurako Oscar Hammerstein bigarrena bazen antzerki zale amorratua eta antzerki gile mirestua eta berak erakutsi zion erakutsi beharreko guztia. Egun batean hartu eta esan zion, zuk antzerki musikalak idatzi nahi dituzu? Ba, etxeko lanak jarriko dizkizut. 4 musikal idatzi behar dizkidazu. Bat, gustoko duzun obra batena. Eta Sondheimek All That Glitters aukeratu zuen. Bigarrena, gustoko duzun baino akatsak dituen antzezlan batek inspiratua. Eta Haitor aukeratu zuen Sondheimek. Hirugarrena, ipuin labur edo historiotxo batean oinarritua. Hori bai, antzerki bihurtu etzena oraindik. Eta berak Bad Tuesday aukeratu zuen. Eta azkenean esan zion, benga, eta laugarrena, zuk sortua, inondik inora ikusi ez duzuna. Eta Kleinheim idatzi zuen. Lots of new housing with more space. Horrela hasi zen Stephen Sondheimen ibilbidea. Horrela bihurtu zen Sondheim historiako musikalegile ezagunenean. Eta esan bezala, gaurko egunez jaio zen. Life can be bright in America. If you can fight in America. Life is alright in America. If you're all white in America. Entzuten ari garen hau, West Side Historiko Amerika da.
eta berak idatzi zituen West Side Story eta Gypsy ikuskizuneko abestien letrak. Gerora gidoiak idazten hasi zen, eta bereak dira A Funny Thing Happened on the Way to the Forum, Company, Folie, A Little Night Music, Sweeney Todd, Merrily We Roll Along, Sunday in the Park edo Into the Woods. Lehen lan haietatik egin zen ospetsu Sondheim. Eta gaur egun, West Side Story da mundu mailan bertsio gehien izan dituen musikala. Musikal gorena. Pentsa, 1957koa da obra, 1961 zinemara eraman zuten, eta lehengo urtean, Steven Spielberg zine zuzendari handiak pelikula egin zuen berriro, sekulako arrakastarekin. Antzeko zerbait gertatzen da entzuten ari garen Sweeney Toddekin. 1979an estreinatu zuen, eta urte hartan 557 emanaldi eskaini zituzten. Turra egin zuten herrialde guztitik zehar, eta gero Erresuma Batuan bertsio egin zuten. 89an itzuli ziren berriro Broadwayera, eta 93an berriro Londresera. Eta handik urte batzutara berriro Londresera, eta 2005an berriro Broadwayera. 2015an Londresera, 2017 Broadway, eta horrela, amaitezina dena. Otsailaren 22an duela hilabete, berriro Broadwayera itzuli dira Sweeney Toddekin. Baina ziur nago ikusi duzuela, ze Australian, Filipinetan, Bartzelonan, Donostian, leku guztietan egin dituzte obra honen bertsioak. He kept a shop in London town of fancy clients and good renown. Ez da harritzekoa, Sondheimek 8 Tony sari, Akademia sari bat, 8 Grammy sari, Oliver sari bat, Pulitzer sari bat, Kennedy Center Honor bat eta askatasunaren domine presidentzial bat lortzea. Antzoki batek gainera Broadwayen bere izena darama, eta beste batek Londreseko West Enden. Love me just enough, cry but not too often, play but not too rough, keep a tender distance, so we'll both be free. 2021ko azaroaren 26an hil zen Steven Sondheim, 81 urte zituela. Bizitza luzea izan zuen, baina are luzeagoa izango da bere lanaren itzala. Antzerki musikala egiteko modu aldatu zuen, eta oraindik ez da iritsi berriro horrelakorik egiteko gai izango den gizasemerik. Zorionak Steven, zauden lekuan zaudela. Not exclusively, that's the way it ought to be. I'm ready now. You can be my best friend. Eskerrik asko, Goiuri Zaizarandia Sondheim bizitza eta lana gurera ekartzeagatik. Batzen New Yorkera. Fight or two, no harm. Zer esango dizuegu, entzule, aukera balitzateke oraintxe New Yorkerako lehen hegaldia harrapatzea eta bertan, ez dakit goizalderako edo izatea, baina guk egin behar duguna zera da, etxerako bide hartu, eta informazioaren ariaren lankidei lekukoa utzi. Beraz, Goiuri Zaizarandia bihar arte. Bihar arte. Julen Goikoetxe Arbegozo, okerra espanaiz, ostiralera arte. Ostiralera arte. Eta zuei entzule plazer baduzue, itzordua, bihar, arratsaldeko 4:00 luzatuko dizuegu. Hementsi izango gara, naiz irratian, bigarren kafean, baina geratu hortxe, uinetan, Marry Me a Little gozatzen, eta laizzer informazioaren ariari heltzeko prestegon. Just the simple stuff, keep a tender distance, so we'll both be free. That's the way it ought to be. I'm ready, marry me a little, body, heart and soul, passionate as hell, but always in control. Want me first and foremost, keep me company, that's the way it ought to be. I'm ready now. Oh, how gently we'll talk, oh, how softly we'll tread,
all the stings, the ugly things we'll keep unsaid. We'll build a cocoon of love and respect. You promise whatever you like, I'll never collect. Right. Okay then. I'm ready. I'm ready now. Someone. I'm ready. Keep calm and bigarren kafea.